Kaixo. Atxaldeon denoi. Itxengo ditugu segundutxo batzuk jendea sartzen hasi arte, eta bitartean, astero bezala aurkezpentxo txiki batekin hasiko gara. Ongi etorri beste aste batez Arnasa Gara ekimenaren baitan antolatu dugun laugarren zuzeneko elkarrizketa honetara. Honezkero jakingo duzue, baina UEMak, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako Gobernuak Arnasa Gara kanpaina abiatu zuten martxoaren erdialdera, udalerri euskaldunetako eta euskararen arnasgunetako egoera zein den ezagutarazteko. 3 udamatxok egindako 8 bideo izaten ari dira kanpainaren ardatza, eta bideo horietako bakoitzean udalerri euskaldunetan ohikoak diren zenbait egoera ikusten ari gara. Bideo horien inguruan hausnartzeko eta solasteko berriz, gonbidatu bat izaten ari gara hemen, Berriaren Instagram kontuan, eta gaurko gonbidatua Bermeotik dator, Isa Sakara bezariarekin egongo gara, eta oraintxe bertan, batuko da zuzenekora. Kaixo! Zeus gabiltza? Elegante. Bai. Elkarrizketarekin hasi baino lehen, astero bezala gaurko gonbidatua aurkeztuko dugu. Nik uste dut mundu guztiak ezatuko zaitula, baina bakarren batek piste galduta badu edo, botako ditugu zertzela batzuk eta erantziz nahi badezu zerbait, bota lasai. Perfecto. Xabier Gutierrez Bermeon jaio zen, 1997 urtean. 12 urte zituenean lagun batek Sevillako Siempre Fuertes de Conciencia rap taldearen abesti bat jarri zion, eta esan dezakegu, abesti horren bitartez edo murgildu zinela raparen munduan. Lehen hilabetetan hainbat rapeatzaileren kantuak entzuten hasi zinen, eta zure lehengo pausoak egiten, gauetan Bermeoko kaleetan aritzen zinela esan digute, musika eta errimak uztartuz, eta ostirala gauetan berriz, rimaderoa antolatu ezen duten Bermeoko beste rapeatzaileekin batera. Musikalki 16 urte inguru zenituenean hasi zinen serioago edo mundu horretan, eta ordutik 3 album eta EP bat plazaratu dituzu. 2017 urtean, erritmo berriekin esperimentatzen hasi zinen, besteak beste elektronika, funka, trapa, eta ordutik esperimentazioarekin eta hip-hopa beste generoekin uztartuz zabiltza. Zure kantuetan gaur egungo gazteen ahotan dabiltzak gaiak jorratzen dituzu, eta tarteka beste hizkuntza batzuetan sartu irten batzuk egiten dituzun arren nagusiki euskara sortzen duzu naturalki. Beraz, esan dezakegu ideiak, inspirazioa eta lanerako gogoa soberan dituzula, eta horretan ari zarela orain sortuz eta sortuz. Ez dakit, asmatu dugun aurkezpenarekin, zerbait idaztu zaigun, gehitzeko zerbait daukazun? Perfecto, onda, goitzu era, neu baino bia bakizu dira. Ze ondo. Gaur ala ere, Arnasa Gararen laugarren bideoaren inguruan hausnartzeko eta solasteko gonbidatu zaitugu ona, ikusiko zenuen bideoa, ezta? Bai, barregarri ze, bai. Bakarren batek ikusi ez badu edo, badazpa ere bideoaren ondinorakoak laburtuko ditugu. Gogoratu hasteko arnasagara.eus egunean dagoela ikusgai bideoa da, eta bertan Grazia Arregi, Ainhoa Etxebarri eta Mikel Irazusta aktoreak agertzen dira, taberna bateko mahai batean. Grazia eta Mikel mahai batean eserita daude, Garagardo banarekin, eta Ainhoa berriz beste mahai batean eserita dago. Halako batean, Ainhoa barrara joaten da, trago baten bila, eta Mikel hurbiltzen zaio berarekin ligatu nahian. Baina ligatzeko garai horretan, Tomas algo galdetzen dio gazteleraz. Ainhoak aldiz, berarekin euskaraz lasai asko hitz egin dezakela erantzuten dio, eta Mikel pixkat talo aurpegiarekin edo lotxatuta gelditzen da, eta azkenean hori adierazten du, ezta askotan euskaraz egin beharrean beste udalerri batzuetara joaten garenean erderaz lehen hitza egiteko joera daukagula. Bideoa taberna bateko giroan dago, baina berdin izan zitekeen Txosna giroan edo edozein herriko jaietan, ezta? Bai, total. Ni gainera
oin dela gitxira arte festibaloiko entrenetzei izena, eta umiekaz berbaiteko eta ana, Bermioko euskerie, Bermioko edalez, Bermioko euskerie, Bermioko eda, euskera zitzeko be, ez diez arazue, bai, barreitzen dauie, espresio batzukaz edo olakukaz, orduen eguneroko tasunen pasaten danzo zer da zure etxetik kanpo zuzeniko, nire ustez. Bai, justu Arnasagara kanpainak udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan gertatzen dian zenbait egoera islatzen ditut bideo hauen bitartez, eta kasu honetan Arnasgunetako biztanleak beste herri batzuetara joaten direnean sortzen duten antena efektua edo erakusten du bideoak. Graxi eta Mikel ez dira euskarazari eta ez dirudi Arnasgune batekoak direnik, baina Ainhoa aldiz euskarazari da eta euskarari eusten dio Mikelek gazteleraz egiten dion momentuan ere. Hor nabari da autokontziente bat dagoela, ez dakit sinesgarria iruditzen zaizun egoera hori edo noizbait bizi izan duzun antzeko zerbait. Bai, total, osea, asko eskatuten da, adibidez nien hain antenie, kasu honetan, bai gustatzen da, beste herrire bateran nueniko kontzertu moten edo lagunekaz edo paseo bat moten edo gana badakue, non egiten txuniko euskeraz, eta esaten txu zuen euskeraz neugaz. Eta politxe da, euskera ezberdinek bi pertsonan edo gehiagoen artien elkarbanatutie eta ezagutie berbak eta ana. Orduen, niretzako oso garrantzitsua da, lako jentia egotie, Ainhoak itzen dagoen papela modukue. Eta gertatu izan zaizu aldiz Mikelen paperean egotea? Alegia, toki batera jun, erdaraz hasi jakin duzuelakoan eta gero Mikel bezala lotxatuta sentitu edo euskaraz ez hasteagatik? Bai, baten pasa, adibidez metik urbil, no jarat zuen, eta no jaba oso kanpuen dau, eta igual nonogaz erderaz hasi, eta berak zure dialektik igaitik ja topaten txu, euskadik usadara, eta zaten txu, haizu, zuen euskera, eta oiba, bai. Sorpresa. Hori da. Horrekin lotuta badago beste adibide bat ere, eta da, udalerri euskaldunetatik ikasleak joten dianean eskualde buruetara eskolara, edota ikasleak hiriburuetara unibertsitatera ikastera. Horrek alegia adierazten du hizkuntzaren arnasa zabaltzeko eta arnasgunetako biztanleek antena efektu hori egiteko dugun gaitasuna. Ez dakit ikastera joan zarenean edo kuadriakoak ikastera joan direnean bizi izan duzue, sentitu duzue inoiz halako sentipenik? Bai, total. Ni soinu ikasi nabil erandion, eta, klaro, ni berminoko nahi, eta euskeraz ikasten du. Orduen, nik ja 2 urte darutez bertan, eta, aurkezpenak dauzeniko edo galdera bat daueniko, entzuten dozki euskeraz ziztu dizen berba egiten eta dana, eta izetanak diez Bilbokuek edo Urbilekuek, eta geratuten diez, en plan, parkatu euskera zabiz edo japonesez. Eta polito da uste, zeure izkerak be geratuten datzoi, eta adibidez nire klaseko askok txo erabiltzen dauie Bermiokue dela, eta azikeran barreitzen dauen neure berba erigaitzik, azkanien horrek be deje batzuk hartzen dauie. Aipatu dugu hasieran, aipatu zuaren txertan bermeotarra zarela, eta azken urteotan kezka agertu da euskaren ezagutzaren eta erabileren arteko aldearekin lotuta. Bermeo sumatzen duzu gazteen artean batez ere, naiz eta euskara jakin gutxiago erabiltzen dela? Egiten zan, niri pasada zoin dela, sanik oraino loketa 3 urte dakotaz, eta oin dela 5-6 urte zazpia, 15-16 urte nik lagunekaz beti itzen dagoen erderaz. Beti erderaz, holan, natural urtetzen zagoelako. Etxien, beti euskeraz. Gaur egun urtiek aurrera dut diez, eta kontrara, orain, asko itzen du euskeraz, guotezan, oso gazti ezaraniko eta ezaraniko oso kontzientia, nik pentsaten dut oso bota iten zu galo fazil, erderaz era botaten zu. Eta gaur egungo gazterize ikusten dutela apurtzu erdaldut. Euskeraz bakiziez, nik euskeraz itoteniko gaztiekaz, edo nire arrebatik iten daueniko euskeraz lagunekaz elegante dakiz eta bakarrik da hori, formulketia eta aurrera botatia. Beraz, uste duzu adinaren aldagaia edo adinaren faktorea garrantzitsua dela kontzientziazio prozesu horretan edo? Total.
ni 15-16 urtegaz, entzuten hauen musikie beti izaten zan erderaz, edo inglesez. Euskaraz nik egitetan ez dut entzune musika askorik. Eta denporigaz, gero, nire faceta artistiko honetan, zazutik gaitzik eta gana, euskarazko musikie kontsumiten hasi nahi, nire familiko ingurue, euskaraz hitzen dalez, gero kalea botaten zure hitzeiteko modue. Orduan, nik bai pentsatzen dut, oso gazti zaraniko, kontsumiten zu modan dauen dana, reggaetoie erderaz, bandana. Orduan, nagusitzen zaraniko kontzientzia hartzen zara izaten, kuriosia jo izaten zu apurtzu bet, eta hortik aurrera, bakoitzak hartzen dauderan bidea. Musikaren arloan, eta raparen munduan batez ere, pixu handia edo garrantzia handia dute hitzek edo letrek, zuk musika sortzean zenbaterainoko kontzientzia edo hausnartua izaten da euskaraz egitea? Horre galderiek lagunek eta eitzie, kriston arrabillo moten dut, nik ez dut topaten musiki euskaraz eitzie, benetan, nik ez dut topaten euskaraz ingon, natural urteten dut. Nik asko asako abestigakotaz erderaz egin, bai ikusitez zer gustaten dazten eta zerrez, gure dut, justo euskaraz urteten dagoenak, gustaitzen dut, zein dela urtebete edo apurtu ditzea, erderaz zaten dagoena abestidet, natural urteten dut, ez kontezaren euskaraz ingot, euskaraz inbidot. Para nada, natural urteten dut, eta hori dut. Eta egunen baten erderaz urteten badoztan natural, erderaz ingot, eta inglesa ikasten badoten, eta inglesez urteten badozten, inglesez ingot. Eta ez dakot barrerarik, zentzu horretan. Gaur, nor da Tomas Hidalgo bideoaren inguruan hausnartzen ari gara, baina badira zenbait aste beste sketch batzuk ere zabaldu ditugula. Ez dakit Arnasagararen kanpaina honen eta sketch horiei lotuta eman dizun bide kontziente ezinen zerbaiten inguruan hausnartzeko edo egin duzun gogoetaren bat honen guztiaren inguruan. Anekdota bat, olako edo. Ikusi ezun bideoren batean edo piztu dizun zerbait edo pentsarazi ezun zerbait, aurrez pentsatu ez ezuna edo kontziente ez zinena. Horren momentuen, egiten zan. Anekdota olako zerredo, Tomas Hidalgoren bideo hau ikusten. Bideoa maitzuta akordatzen nahien oin dela pare bat urte. Entrenatzen, partidu baten osan nahien, entrenatzei moduen, karnikeko haumiekaz, eta ezen dagoen bermioko izkera bat, igiri dala, zabaldu. Eta hasi zen nahien, igiri, eta umedanak partidue jokatuten eta anak hasi zen barreka. Zer da igiri, Xabi, zer da igiri, zabaldu. Orduen, hori da, dakotan bakarra edo hauntzeke datosten bakarra. Oso ondo. Arnasagara kanpainaren ardatza, izenak dioan bezala arnasguneak dira, euskararen arnasguneak. Ez dakit, kanpaina honen berri izan baino lehen, zenuen arnasgunen berri, ala zuretzako kontzeptu ez ezaguna zen lehenago? Total, ez ezagune, ikusitze Tomas Hidalgona, juna ikusten aurreko ebe bai, entreviste ebe bai, juna apurtzuet informaten, eta guapo da, eta gainen hartu zuien, modu ezberdin batera, eta niretako, politxo dau, holan hartutik gauzek, eta ez hain zerizo edo ezketz humoristikukaz, eta total agradabli da, holako gauzekaz, apurtzuet kontzientzizetie, gazterize edo jentie. Vale. Kanpaina hau susatu duten erakundean izetan batez ere gazten gana ez nahi dute kanpaina honen bitartez, gazten hizkuntza ohituretan edo eragin nahian. Aipatu duzulen, Bermeoko egoera, baina ez dakit oro har sumatzen duzun gazten artean erdaretara jotzeko edo erdarara jotzeko gero eta joera handiagoa dugula, ala bestalde uste duzun oro har ohiko jarrerak eta joerak direla. Ni pentsatzen dut gazterize oso enfokata dauela erderarantz, nik justo musika munduen sartuten hauelez, ikusten dut gero eta musikari gehiago gauzelez euskera zitzen gauzek naturalki, naturalki bardintxo azkanien euskeri ezuzatutiera gauzie. Ikusten dut gero eta jente gehiago interesatzen dela euskal musiki gaitzik, eta euskal musiki gaitzik poren azkanien euskeraz jorratuten da, edo hitzekaz geratuten da, eta holan apurtzuen potentzioetan da. Orduan, ikusten dut gazterizea apurtzuet bidien
erderaz hitzen dauena, bai, nik pentsatzen dut, musikie, artie generalien, hizkuntzigaz lotute badauen, asko hobeto eta alibuz influentziz apurtzu dut aktiez, kasu honetan. Jo, eskerrik asko, Xabi, gaur gurekin izateagatik. Agurtu baino lehen, eta astero bezala jakinarazi behar diegu ikuslei zozketa bat ere egiten ari garela kanpaina honen barruan. Zozketa horren saria euskarazko aldizkarietarako harpidetza edo euskarazko liburuak eta diskoak erosteko bono txartela da. Eta badaude zozketa guztietan bezala jarraitu behar dituzuen zenbait pauso. Pauso horiek dira, lehenik eta behin atsegin dute ematea asteko esketxari, esketxa Instagrameko stories atalean partekatzea eta bildua Arna Sagara kontua aipatzea, Arna Sagara profila Instagramean jarraitzea, zozketan parte hartzeko epea ostegunero eguerdiko 12etan amaituko da, saria aipatu bezala harpidetza edo bono txartela izango da aukeran, eta zozketan irabazlea bukatzeko ostiralero jakinaraziko da. Eskerrik asko berriz ere, zorte hon, zure ibilbean, era zure proiektu guztietan, jarraituko dugu zure musika entzuten. Mila esker zuri eta hemen egotik gaitik eta ana. Hori da. Eta ikusentzulei ere, eskerrik asko elkarrizketa hau jarraitzeagatik, eta hurrengo astean ikusiko dugu elkar, beraz, musio bat zuri, ikuslei ere bai, eta ikusiko gara. Bueno, mila esker. Eskerrik asko. Agur.